Aurkeztuko dizkizuet nire solaskideak. Santi Agirregoikoa ingeniaria, Elai taldearen zuzendari orokorra da. Elaik baketa zehatzaren alorrean jarruten du, Antzuelan sortu zen orain dela 53 urte, eta han jarraitzen duzue, 240 langilerekin, han eta Mexikon eta Txinan ere bai. Eta, bueno, hiru kontinentetan bizitzearen kontu horrek eta eraldaketa digitalak kontatuko egunez badaukate zer ikusia. Bera ondoan, Leire Euskal Herritik kanpo ibilia da, baina orain, eta ingenieria, dozena bat urte dara matza, anpon. Eta gaur kooperatibako berrikuntza eta garapen teknologikoaren zuzendaria da. Kooperatibak egun langile inguru ditu Idiazabalen, eta Indian beste lantegi bat ere, eta, bueno, Altzairu erdoil gaitzesko, eta aleazio ondiko galdategia daukate, eta gero balio teknologikoa ondiko balbulak ekoizten dituzte, batez ere energia sektorearen zat. Arrateo Laiz, Ibarmiako berrikuntza zuzendaria da, Ibarmian dago azkenengo 11 urteetan, 130 langile ditu lantegiak, eta batez ere makina erreamintaren sektorean jarruten du. Azken 20 urteetan, sekulako aldaketa eman da Ibarmian, ez da, elektronika integratzeko, bueno, lan moduak eda bat aldatu dituzue, eta guain, digitalizazioak inuzabiltzate buru belarri, eta, bueno, ana lehen aurkeztu dizuet. Bueno, pixkat, pentsatzen denun nik zuekin iditzen aurretik, eta eraldak eta digitalaren erronkak, bakoitzaren zat, enpresa bakoitzean gauza oso desberdina esan nahi dula, ez? Ikuspegi bat da, bezeroari begirakoa, produktuari, negoziari, bezeroari merkatuaren beharrei erantzuteko leia horretan, ez da? Jakinen hon, zuek adibidez, errate, nola ikusten, oi Leire, nola ikusten dezuen, nola gauden erronka horretan, merkatua gaude, erakusteko. Ba, bueno, egunon, denoi, eta eskerrik asko, guen bidatena luzatzearen, plazer bada. Eta, bueno, ondo esan duzun bezala, anpotin ator, eta batez ere emango izuen ikuspuntua izango da, balbula gintzako negoziotik eta zerbitzu edo posbentako negozio unitaten ikuspuntutik. Orduan, bueno, nire erronkatako bat, ez bakarra, baina horietako bat da, nola bilakatu gure produktue beste digitalagoa, eta horrekin nola sortu ditzazkeun beste zerbitzu negozio batzuk, bai? Eta hortan, da eramatzea urte batzuk, ez? Bueno, lehen ez hola saldi pixkate eukidet, hemen, nire... Ezan berri zuet, lehen oia zidiala elkar... Bai, eta, bueno, pixka kontestualizatu nahiko nuke, zati, bueno, esan da, enbidi pixkate eman dit, gainontzeko nola dauden, gure lan itxeko modue oso produktu unitario bada, produktue gure abalbulak ez die makinak, ordu nadimen duin behar ditugu, eta hori guretzako lehenengo erronka bada, eta gure sektorea energetikoa izan da, gure bezerok, gure ekiko konparatuta oso handik die, ez? Gure bezero die Shell, Chevron, Exxon, Total, BP, jende guzti hau, eta gugea, enpresa txiki bat, gure bidea bilatzen duena eakin elkarlanen. Orduan, duela urte batzuk hasi ginen, garapen batzukiten, garai hartan ezan lau zero mugimendu guztiontaz asko itzeiten, arraro xamarrek edo eginean, gure etxe barrun baita, eta garapen batzukin genitxu, garapen horiekin aurrea jungea, eta gure ideia zan, gure produktu hartu, produktu personalizatu bada, orduan ez da serien indakoa, eta produktu hori adimendu, datu jaso, eta datu horrekin gure ideia zan mantenimentu preventibo batetik prediktibo batera pasatzea, hori zan gure ideia, bueno, eta hor gaude, hori dena garatu dugu, gutatu jasotzeko gaiga, telefonotik ikusi izazke unola dauden gure produktuk, eta pixka, denboran zehar, jungea gure bezero guztikin, agresibidade pixka maia igotzen, eta pixka gure tokie bilatzen, ez? Eta hortxe pixka, bueno, noski gure bezero danak inorrek ez do albo batea utzi behar digitalizazioa, denak hori daukate ean gestio planeta, ean aktibidadeta, ean ekipo eta departamento espezifiko dauzki hortarako, baina konturatzen geha negozio ereduko oraindik ez daudela bat ere garbi, ez? Orduan ez dau garbi, produktu salmenta da helburue, datue, datu gestioa, zerbitzue, eta hori dena, azkenen
ekipamentu eak, eta daukien erroka da, ekipamentu askon integrazio bat behar dutela, ez? Orduan, bueno, ba, bide guzti hortan, gure diagnostikoa gaur egun da, ba, bai, hori digitalizazioa gure sektoren ematen nahi dela, eta bide hori sortzen nahi diela, baina oraindik ez daula guztiz garbi, nola kokatuko dien erak eta nola kokatu beharko gean gu, ez? Adibide garbi bat jartzearren, nola baita esatarren gure bezteron ideia ez da bakarri mantenu produktiboa, da plantak autonomok eta autogestionatuk izatea. Itxas plataforma bat baldin badau, nahi dutena da lurretik gestionatu alizatea. Bezero bate baldin badauzke, 4-5 gaseko almazenamentu instalakuntza, nahi duena da dena zentralizatuta eta pixkat ekoizpen maila berdin batekin kudeatu, ez? Eta hortarako estrategia ezberdin dauzke, baina errealitatea da gaur egun plataforma bat bakarra daula Norvegiako itxason, orainekin ordana, orain arte estatuli izan dana beak bultzatuta eta lehenengo adibide pilotoa da, ez? Adibide berdin eraman da beste eremu edo estatu txikigo batzuta, ba, Espainiako estatuen kasun, guru konsumitzen duen gas naturala, badaude hainbat almazenamentu ezberdin, eta eurak oso garbi daukie autonomo eta autogestiora jun nahi dutela. Baina ez du behar bada erronka hori planta berri bat edo instalakuntza berri bat eiten danen abordatuko dutela nahiko garbi daukie, batez ere dauzkien beste arazo pertsonakiko, dauzkien beste arazo batzuk ez ikustelako abordatu nahi, ez? Eta paradigma guzti hortan, ba, gu gaude baita, ez? Eta hori hor da, ba, bueno, hanpo bezalako enpresa batek, eta nik dauketen erronka parte baten, ba, bidea bilatu barra daukeuna, eta, bueno, ba, pixkat gure toki hori bilatu behar duna, ez? Gauzak oraindik ez daude argi, baina esmatu behar duzue. Gure kasun ez daude garbi, eta, bueno, gure estrategia da, insistentzia hor mantentzea, eta asko komunikazioa, eta bezeron gandik gertu dutea. Errezelo daka, tarratek ere esperientzia antzeko, ikuspegi antzekoa daukala. Bai, azkenean, sektore industriala da, eta Leireko oraintxe epatzen zituen gauza asko, guk ere egunero bizitzen ditugu, ez guk makinak egiten ditugu, baina azkenean makina horiek ere integratu behar dira beste makina batzuekin, hitz egin behar dute beste sistema batzuekin planta barruan, bezeroek nahi dute hori gertatzea, baina hori gertarazteko pila egin behar dira, eta askotan arlo teknologikoa jartzen da mahai gainean bakarrik, eta hau ez da bakarrik inbertsio kontu bat, hau ez da presupuestoan jartzea aurrengo urterako ez dakitzen bat diru, baizik eta beste eraldaketa bat egon behar du enpresa osoan, ez? Eta orduan, guk ikusten duguna antzera da, mugimenduak badaude, ezin dugu geldirik egon, guk gure apostua ere lehenengo pausa izan da produktuarekiko, baina ez dakigu produktuarekiko sortzen ari garen digitalizazio kapa hori nola saldu. Bueno, hortan aigea, ez gure lehiakideek ere, hor aigea dana, bueno, bide bat jorratu nahian, proba batzuk eginez, beste batzuk beste bide bat probatzen dute, baina ikusten dugu inork ez dakila zehatz nondik jo, ez? Danok sortu dugu hau lehiakorragoak izateko eta zerbitzuak saltzeko, azkenean hemen horretarako gaude, ez? Bale, makinak saltzen genituen orain arte, orain nahi dugu beste pausotxo bat eman eta zerbitzuak saldu edo zerbitzuekin negozio bat egin moduren batean, baina nola ez dago bat ere argi, eta ikusten dira mugimendu desberdinak, ez dakigu zein izango da irabazlea, baina gure ikuspuntutik ikusten duguna da txikiak izan da, eta hau da Euskal Herrian gehien hori gertatzen zaiguna, adi egon behar degula mugitzen nahi dian tendentzi desberdinetan, ez? Bale, antenatxo bat jarri behar dugu, hauek nondik jotzen duten, hauek nondik, gure bidea bidetik desbideratu gabe, baino, bueno, adi egon da, ze azkenean haundien kontua da batez ere, eta bi edo hiru daude lehenengo mugimenduen lidergoa hartuz, oraintxe Alemaniak beste pausotxo bat eman du gure sektorean, beste protokolo bat sortuz, bueno, ba horrek ja pixka ez despistatu, baina, bueno, adi egon behar dezula, ez? Ezin dezu, prozesu honetan, bai proiektua desente aldatzen juten dela. Helburua argi dago, guk nahi dugu gure makinarekin zerbitzuak saldu eta zerbitzuak eskaini bezeroari bera lehiakorragoa egiteko,
baina horrea nola iritsi, ba, behin da berriro errepasatik behar da. Transformazio digitala segianean, elaien, zuek pixkat etxe barrurako edo etxeko lanetarako erabili duzu, ez da? Bai, nik esan duke, enbidia ematen dira zuela, lehi eta errate. Vale. Zuena errezagoa da, nire zailagoa, beti horrela, autodefensa, ez? Guk ez dugu produktuik, gure produktuik, bale? Gu gaude automobili gintzako lanean, eta ekosistemetan ditugu pieza txikiak automobili gintzetan doia zenak. Adibidez, ba, gerrikoa lotzeko hartzen duzuenean, pieza txori plastikuzkoa eta metalekoa, bale? Hori da, adibide bat, ez? Ordan, guk ez daukagu produktuik nun berrikuntza sartu. Eta prozesuetan ere nahiko mugatuta gaude. Ze automobili gintzan dena dago oso estandarizatuta, oso klasifikatuta, ordan, ebaketa zehatzeko artikulu bat denean, eta batez ere segurtasun pieza direnean, egin behar duzu teknologia zehatz batekin. Ordan, zaude lotuta, ba, mundua daude bi horren itzaile, makina teknologia izaltzen dutenak, bi horietatik batekin lan egin behar duzu ez. Ordan, gure berrikuntza guztia bideatzen dugu prozesura. Prozesura nola optimizatu, prozesura nola hobetu, eta, bueno, digitalizazioak, eta, bueno, industriala.0ko sortzi atal horiek, ba, gida bat dira guretzat oso garrantzitsua, ez? Jarraitzen gabe da, goitik bera zita, lehenetik, azken dira, ez? Eta, bai, hor daukagu gude arronka nagusia, hortan gaude burubelarri sartuta, eta, bueno, ba, pizkatxua lehen gomendatzen genuen egin ez, gu pizka lokartuta egon gara duela urte batzuta arte, gai honetan, eta gude saltu eman genuena zen lotuta gude globalizazioekin, ez? Eta gian lotzen dut horrekin. Guk antzulan gaude, baina dukagu lantegi bat Mexikon sortu gendu duela 18 urte, eta duela 18 urte sortu genuenean LA Mexiko, ba, etortzen ziren handik, ez dut esango dira zine beteta, baina kuadrillak, hogei hogeita dos personakoak, etortzen ziren ona, sartzen ziren guen lantegian, jartzen ziren aditu baten ondoan, eta horrek azaltzen ziren nola egiten zen lana. Eta besteak apuntatzen zuen, idazten zuen, baten bat ezen bueltatzen Mexikora, zemen bere gauzak sortzen ziren, da, hemen geratzen zen, eta ezen ez da bueltatzen nara. Eta gara bueltatzen ziren da, badak izu herrialde horietan rotazioa oso altua da, horren, amarretei sortzik irtetzen zuten enpesatik, berri jo bueltatzen du behar ziren beste kuadrilla bat, berri jo funtzio berdina egin. Hemengo persona mordoa hartu behar zuten egazkina, joan ara, eta bueno, oso gogorra zen alde ekonomikotik, baina baita personen esfortzu aldetik, ez? Esfortzu handia suposatzen zuen. Eta guk klik egin genuen, ba, duela, ba, sortzi urte esan genuen guazen, bueno, krisi garaian, justu erdian, bale? 2010-an, erak egin genuen Txinan sortzea gure lantegia. Baina esan genuen horrela ez, era ezberdin batean, ez? Eta hor, hasi ginen pentsatzen, nola gure prozesuen estandarizaziotik aparte, eman urratz bat, digitalizazioa, eta hori nola egin autoaprendizaje bat lortzeko gure presonekan, bale? Eta distantziatik nola kudeatu. Gogoratzen naiz, ni elaia sartu nintzenean, aurkeztu ziaten, ebaketa zehatza, aurkeztu ziaten, plastikuzko transparentzio egiteketan, proiektuen jartzen zirenak, gazteok ez duzu ezagutuko, baina hori existitzen ziren. Eta ni horrela saldu ziaten zer den ebaketa zehatza, eta horrela ikasi nuen, ez? Bale? Eta esan genuen, jo, nola salduko digu gau, txinatar batzuei beste hizkuntza batean, zer testu asko zegoen, bale? Letra asko eta salpen asko, gaztele asko, zirta, gara hiabetan. Eta lehenengo urratzen eman genduena da, PowerPoint batera eta pasau, argazkiak eta bideok eta bidena, ez? Baina gude eraldak eta guztia izan da, eta labur bintzen dut. Da, nola lortu lan egitea txinarekin, orko alboko edekin egon gugu baliz bezala, ez? Orduan horretako, ba, realidade virtuala, realidade areagotua, virtualizatu makinak, virtualizatu trokelak, virtualizatu gure tresnak, eta betaurreko batzukin jarri, langile bat, eta egon beharrean, bi hilabetez beste nabaiten aldamenean, gela batetan sartzen da, eta adek doa grafikoki, azaltzen zer egin behar duen, eta zer ez duen egin behar zer dagoen txartu, zer dagoen ondo. Virtualizatzen dugu, virtualizatzen ditugu gure makinak,
Eta horrela laguntza emateko be, gure langileak hemen jartzen diren betaurrekoekin, eta ikusten dute Txinan ze arazo dagoen makina batetan. Eta hemendik lagundu al diote. Mosten dute lehenengo zatia. Bestela. Horren, gude idaltza, etorri zen idaltza. Barkatu, Idaltza gude eskalan, Antzulako eskalan, bale? Gude idaltza etorri zen, bai, zerotik bida pasatu dinen, eta bai, idaltza bat da, bale? Behar horrek sortuta, eta zegoen pertsonengan pentsatuta batez ere. Ez alde ekonomikoan, baizik eta gaur egun eskatzea persona batzuei hiru hilabete joan behar direla Txinara, ba, 7-8 persona zailagoa da. Duela 15 urte edo errezagoa zen, gaur egun zailagoa da. Beste ditu da batzu ditugu. Horrek behartu gindun ematea urratz ahondi hori. Pertsonekin hori lotua, ez igual, galdera hori egin nahi niztuen ere bai. Nola gelditzen ari dira, nola gelditu daitezke personak, langileak, personak eraldaketa guztionetan zuek, nola ikusten duzue? Argi dago hor dagoela erronka nagusietako bat, ez? Baina azkenean hau ezinbestekoa da. Osa, nik uste ez dagoela aukeratzerik. Pertsonekin nola mudatuko garen, edo ze ikuspuntu jarri behar dugun, netzat bi alde daude. Alde batetik gaitasun berriak behar ditugu. Orain arte balio zitzaizkigun batzuk, baina orain beste gaitasun batzuk ekarri behar ditugu, ez? Eta ekartzeko modua, ba, ikusten dugu eraskotan egin daitekela, bai barruko jendean formakuntzaz, ezkenean zure prozesua, produktua ezagutzen du, eta horrek balio handia dauka. Eta horretan ere, ba, pertsona desberdinak daude, batzuei, ba, hau erronka zoragarria iruditzen zaie, eta, bueno, ba, apostua egin nahi dute, eta beste batzuk, ba, bueno, ba, ontaz aparte gelditu nahi dute, ez? Baina hau gertatu izan zaigu beti, enpresa arloan eta arlo guztietan. Eta gero dago, ba, beste oain arte gure enpresan behar izan ez ditugun pertsonak eta gaitasunak barneratu behar ditugula. Eta beste hizkuntza bat hitz egiten duten pertsonak eta teknikariak, ba, barneratu behar ditugula, eta hoiekin hitz egiten ikasi behar degula, ez? Ez dira txinatarrak, baina hitz egiten duten hizkuntza eta orain arte guk barruan hitz egiten duguna desberdina da. Eta softwareari buruz ari naiz, baina hori nabaritzen dugu. Ez da bakarrik softwareko teknikari bat sartzen dezula eta bapatean horrek irtenbide eman dizu, ez. Horrek ikasi behar du produktu nolakoa dan, enpresa nolakoa dan, sektorea nolakoa dan, eta guk ikasi behar dugu barruan gaudenok hizkuntza hori kudeatzen, ez. Eta hori gure produktua aplikatzeko. Gero beste asunto bat da, guk orain lan dugu nahi dugun edo lantzen hasi garena da, barne kaldera. Hau da, bale, digitalizazioa guk produktuarekiko estrategia hau daukagu, baina barne aldera ez, zer egin behar dugu, gure prozesuak nola digitalizatu. Eta hor niretzat erronka zailagoa dago. Eta meritu handia daukat ez, niretzat zailagoa da, ze dena gaude horren menpe. Bestea, produktua garatzeko, bueno, ba, departamentu bat eduki dezakezu, fokalizatuago dago, baina hontan ja ez dago aukerarik, da kultura asunto bat. Eta gehienetan berrikuntza zuzendariak izango zarete, hizkuntza berri hori dakarkizuenak. Bai, bueno, batzutan, ez beti, baina bai, askotan, bai. Eta hor pixkat gure lanare pedagogikoare bada, ez? Erakustea baita tendentzik nundi datozen, eta pixkat ikustarazten horrek zuen urakarriko donez. Ni ados nau, arratek esatazonakin, egi esan da pertsonak evoluzionatu barrako, baina denok, ez, bakarri ba makinan neongo dana lanen, edo montaian, edo kate baten, ez, nik ustete baita gestio moduke bai aldatu ingo diela, eta iritsiko dela, ba, nola baita gestioa eiteko beste modu bat, ez, eta hor, ba, denok egokitu beharko geha. Eta, bueno, gaur, bueno, nik gazte konsideratzen naiz oraindik, eta, bueno, baina teknologia datoz, eta hartzen dituzu, ez? Baina, bueno, ba, pixkanakare konturatzen zea, ba, atzeti datozenake, zu baino aurreratuko datozela, eta hori badia zer esanik ez, baina behar bada, gutxigo ibiltzeko beharra eukiduan pertsonak, ez? Orduan hori da gure erronka, da gure ardura, eta eraldaketa hori egin barra dauka, eta bide hortarako diseinatu barra dauka gure plangintza bat, ez? Piskat, inguruaz ere hitz egin nahi nun.
Claro, esaten duenean, ea galdetzen duen gure buruari euskal enpresak prez dauden eraldaketa digitalaren arlo guzti hauetan, inguruari ere begiratu batzea. Ze sare ditugun, ze baliabide dauden Euskal Herrian. Piskat, zentzu horretan, Santi, baliabideak badaude horrega laguntzen dutenak, eta zendia kontra dauden zeak. Bai, nik uste ez daukagula aitzakiarik urratzak eman ditugunok Euskal Herrian, laguntza, zerbitzua eta teknologia gure ganatzeko. Eta ez namil hitz egiten diru laguntzetaz, eh? Baitzik eta enpresak baudela zerbitzua di eskaintzen dutenak. Gu behintzat urratz bat eman dugun bakoitzean, nahi izan dugunean, begiratu dugu honela, eta aurkitu ditugu hiru lau enpresa laguntzeko prest. Eta gainera, ba, esango duke, maila handiarekin, zerbitzu on batekin, salbuespentsu batekin, dela hizkuntzaren gaia eta euskararen gaia. Bale? Da, guk lortzen dugu gure berrikuntza guztia barneratzea, ornitzaileak aurkitzen ditugu, barneratzen dugun digitalizazio sistema hori euskaraz geratzen da, baina hori ikusi dut euskaraz eta euskaratik ez, baina gure ornitzaileak ez dute euskaratik lan egiten. Eta hori, elai bezalako enpresa bat entzat non, gure kudeak eta euskaraz den oso kaltegarria da, bale? Guk hori, nahi txerretan, sartu dugu ERP berri bat, gure sisteman, ornitzaileak aurkitu ditugu, etorri dira, implantatu dute, oso ondo, baina ornitzaileak erde deldu nazian. Ordan, erekin lan egin alizateko, norbaitek aipatu du ez, bi urteko lan bat dela ERP bat implantatzea ez, bueno, edo lau, edo bost, edo, bale? Ordan, zanlantza dituzunean, hartzen duzu, telefona ez, ordenari YouTube bertatik, deitzen duzu, eta galdetu nahi duzu. Orden, galdetu nahi duzunean, zen menutan agertzen den, eta beste personak ez dakienen ez euskeraz, zuk, bueno, azkenean zabiten duzu, arazo asko dira dituzu, gaztelerazko berzioa jarri. Eta gaztelerazko berzioa doitzen zara, eta gaztelerazko berzioa ikusten duzu, eta gero, bukatzen denen implantazioa, kostatzen da hori euskera pasatzea, ez? Eta horren esaten da, ez, aurkitzen ditu zerbitzuak euskeraz, bale? Eta nik esango duke, ozera, zerbitzu aurkitzen duk eta oso ona, teknologia badago, barneatzea erresa da, laguntza daude, bale? Ere askotakoak. Eta, nire, nola da, espina, bale? Bakarra da, hori... Nire antza bakarra da, hori, euskeraren aldetik daukagun zerbitzu falta maila. Hala ere, bueno, ez dakit euskararekin, badako zuen hizkuntzarekin zerbait gehiago esateko zuek ere? Guk egia esan, momentun, naiz eta 80%-ak euskaraz egin, orain barneratzen ari garen talento asko kanpotik dator. Hemen topatu ezin izan ditugu perfil batzuk, kanpotik ekarri ditugu, eta orduan, ba, Mexikar badaukagu, Aleman badaukagu, ez da, orduan, nazioartetze prozesu hori hasten desunean etxe barruan, ba, bueno, ba, beste behar batzuk sortzen dizkizu, ez? Ta naiz eta kudeak eta asko euskeraz egiten dan, sistemak erderaz daude jarrita, eta hizkuntzaren asuntoa ere, ba, iaia ingelesera idat dana bideratzen, laneko hizkuntza bezala, ez? Eta ikusten dugu gure sektorean behintzat, eta hemen pertsonak ekartzeko dauzkagun zailtasunekin, ba, ingelesera jotzeko beharra ikusiko degula oso azkar. Txeko lan badakau horrekin ez da, igual, ez? Apuntatuko dugu... Bai. Beste... Guztiok, hemen ez da. Hala ere, kultura digitalari buruz ere galdetu nahi nizuen. Santik aurreko batean aipatu zian, bera kanpora ateratzen dela, eta zenbait tokitan dagoen kultura digitala, hori ere ingurua da, ez? Euskal Herrian dugun herritarrok daukagun kultura digitala zenbatekan, da, karo, zuek asko ibilizate kanpoan, eta gero Antzuolan, Oierrin eta Eurolan zaudete. Ze alde daude, ba, ondo, zen mailatan gaude? Uf. Kontu zibiliko naiz, nik, desde lugu, batez ere txina joaten naizenean, kriston enbidia sentitzen dut, bale? Kristona. Eta Mexikon baita. Eta nago, hiru lantegia konparatzen, eh? Izaera izango da, eh? Ez da
ez dakizen badean, bueno, izaera kulturakin lotuta dago, ez, eta biturekin. Bueno, adibide pare bat. Guk betaurrekoak etori garatu ditugunean, enpresan esan diogu mantenuduko personei, joan behar direla makinera betaurrekoa jarrita. Ez dugu lortu. Bulego itxi batetan sartzen dituzu, jolasten dute eta gustora daude. Baina lotza ematen die, gure lantegian joatea betaurreko batzukin, beste langileen aurrean, eta lotzatzen dira, bueno, hori edo beste dozein gauzakin, ez? Ezei gustatzen horrela rekonozimendua eta Mexikon kontrakoa, Mexikon nahi patzen duzu dela, eta jendeak batzen ditu betaurrekoa, buelta ematen duzu eta ja plantatik duaz korrika, ez? Eta beren atzetik joan behar zara, esaten, lehenengo... Hale, eta da, da, bueno, eta enbidea pizkatzu bat ematen diate. Eta batez ere Txinan dagoen kultura digitala, eta nik horretzekin, ba, bueno, ba, 15 urte edo da matza, Txina joaten, eta aldaketa radikala izan da ez. Txinan badakizue, jendea irtetzen da etxetik, telefonoakin. Telefonoakin ordaintzen dute, telefonoakin erosten dute supermerkatuan, telefonoakin autobusea joaten dira, etxera sartzeko telefonoakin irekitzen dute atea, portalekoa normalean klabe bat izaten da, baina etxekoa ja telefonoarekin, eta hori barneatuta dute. Anekdota bezala, inkluso ja kopiak erosteko, ba, zapatak edo arropa edo fake marketea lehen joaten nintzenean duela 15 urte, zeunden dena txinatarrak erosten gauzak, eta europearrak edo kanpotarrak ba, 5%. Orain joaten naiz fake berdina, bueno, tokiz aldatu zuten, baina fake berdina joaten naiz, eta gaude kanpotarra bakarrik. Ez dute erosten presenzialki, ez da fakean. Vale? Eroste dute internetetik. Kopiatutako artikulu baita. Da, dena, ohitu da, gulantegia joaten gara, eta esaten gu, hau erosi behar dugun non aurkitu dezakegu, eta non aurkitu dezakezu. Sartu, eta erosi. Ez dute beldurrik, txartelan informazioa erabiltzeko, ez dute beldurrik eren datua sartzeko, ez dute beldurrik ezerena, eta apustua argia da, oso errez dau. Hemen, lehen esango du Gorkak ez, hor etiketa bat ez, Gipuzkoa nago, eta onelako gara, eta, bale, ba uste dut, badaukagula etiketatxo bat, hor, bai, Gipuzkoan gaude, edo, parkatu da, Euskal Herrian gaude. Bizkaitarra naiz, parkatu da. Zenbat ezaizu bat, zenbat ezaizu, Leire, zuri zeiritzezu kultura digitalaren? Bai, bueno, nik ez dugu horren beste bizitipen behar bada, baina bai, hori, ala ere bai usten dut, aigea laurra pausok ematen, baina, bueno, behar bada egual gure egunerokotasune eta gure ingurue, gure inguruk ez digu behartzen, ez da horren beste, ba, zirkulo edo zirkuito hortan sartzea, ez, orduan, ba, bueno, juten zeanen beste lurralde batzuta, eta dozenaka, eundaka eta milaka pertsona ikuste dituzu, ba, denak ohitura batzuk praktikan jartzen, ba, zuze horrire sartu itentzea, ez, eta zuze horrire pixkat astentzea, ba, han dauden ohitura horiek, ba, zure egiten. Eta hemen, ba, oraindik, ba, behar bada, ba, bueno, ba, ez ditugu ohitura berdinak, baina, bueno, ba, gehi erosten dugu internetez, bueno, osatuk egiten ditugu, baina, bai, oraindik mugatuta gaude, bai. Bueno, gero, gizarte digitalaren asunto honetan, nahiko argi dago prestakuntzak bere biziko garrantzia izango dula, eta prestakuntza etengabean izango dela, ez? Ana, nik galdera nahi nizun? Karo, gauza bakoitzetarako prestakuntza zehatz bat, ildo zehatz bateko izango da, baina orokorrean, zein izan beharko luke prestakuntza horren azkenen buruko helburuak? Zein izan beharko lukete? Ni txingun dut ere irakaskuntzaren eraldaketa. Ze azkenean, bueno, sistema hain lan eziketan ikusten dugu ere unibertsitatean eredu duala. Eta hori oso importantea da. Langile berrien beste prestakuntza emateko. Baina ere eredua aldatu behar dugu. Bideak prestakuntza. Santik aipatu du formakuntzaren epea oso importantea dela.
Orduan, aruntasuna lortzeko, informalagoa, esformalagoa izan behar da, fleksibelagoa eta praktikoa. Osea, learning by doing, lehen esan dudan bezala, ba oso importantea da. Begiratzea nola daukasun ondorioak. Adibidez, gu orain ematen ditugun kurtsoak oso laburrak dira. Eta oso praktikoak, edo oso espezializatuak, edo oso praktikoak. Gun play, osea, sistema hori da. Eta ni uste dut horrela. Eta ere, hitz egin dugu, ba, enpresaren ikuspuntutik, baina pertsona profesionalaren ikuspuntutik ere, bere karrera profesionala, bere talentua aprobetxatzeko, bere lana behar du, ez da? Eta arduan, lehen ez dut aipatu, astirik itzegoen, ba, tresna bat dago importanteena da PLE, formatua personal learning environment, hori da, ba, daude tresna batzu, ba, informazio ezagutzea bihurtzea, ba, iturri honenak lortzeko, ba, tresna batzun bidez, destresna digitala. Doma dakigu, zarean badaude informazio pila bat, infosikazioan esango dugu, ez da? Eta berizteko zer denona, eta bihurtzeko hori. Eta hori tresna digitala badaude, eta bueno, badakigu hori kurtsua presenzialak laburragoak. Bueno, eta egia da, online kurtsoak, ba, hotzak dira, ez da? Ez da, kostata da, ba, mantentzea, arreta eta segitzea. Baina, blender famatu hori, ba, erdi presentziala, erdi online, nik uste dut polita da, eta ere taldeka. Eta praktika hori ikustea, bakoitzaren iritziz, bere kasuan, eta nik uste dut hori da, ba, prestakuntzaren bide zaugarri indienak. Ana, galderatxo bat. Burmuina, bi aldeak, bi aldeak lantzen dituzue formazioan, edo bakarrik eskerrekoa? Bueno, gure... Nik arazo eskuman dut. Bai, antelamentua, ba, berrikuntza alde batetik handa teknologikoa. Eta gu, deitzen dugu, berrikuntza ez teknologikoa. Ere, lidergargoa, talde lana, esan dugaz, kreatibitatea, eta, bueno, bai, daukagu, oso importantea biak, benetan. Zergatik galdetu duzu hori? Guk, bueno, politikaz, duela hogeita hamar urte, edaki genuen, elaira sartzen den zei persona gutxienez FP2 izan behar duela. Bale? Horren, nahiz eta izan pieza mugitzeko alde batetik bestea. Pentsatuz, hau edo nelako gauzak etorriko zidela, eta jende hori prest egon beharko litzatekela, eda erraz batean, teknologia berriak eta berriak ganatzeko. Eta konbentzi duta gaude, ezkerraldea prest dutela, eta jendeak badukala gaitasuna ezagutzadi azkarratzeko, baina eskumakoa ez dakidu nola aktibatu. Nola, ez, zailena dela uste dut, eta da eskumakoa nola aktibatu nahi izateko, ikusteko, ulertzeko, eta, badi ez, urratzen mateko, ez da, hemen dibidantza da, ez, bale? Eta jendeak uste dut, zarritan ez dakila, ez, zuloa zenbatekoa den, eta ez dagoela prest inkluso hori aztertzeko. Gero komentzi dut anagoa, eh? Zartzen dien guztiak motivazioarekin, lortuko dutela ikastea, baina eskumakoa nola mentalizatzen ditugu personak? Zartien, erdi txantxetan eta erdi zeriotan esaten du, dinosaurio garela, eta irakaskuntzan lortzen duguna dinosauro txikiagoak. Baina beste moduan egin behar dugu, eta hori esan dakoa, baina importantea, talentua lortzeko ere, ez nabil itzaiten berroitan berroteko personetaz, nabil itzaiten horietan berroteko personetaz. Erosotasun batetan kolokatu dira, eta nola esaten diegu hau aukera bat da. Bala, eguz da riskoa eta aukera bat da. Gure kasuan, nire enpresatan, nire esperientzitaz itzaiten nabil. Gero zabalduko dugu, norbetek zuretasen egin badu, bi minutu zabalduko utziko izkitzuet. Arrateari izan esaten garrantzitsua da. Ez egia, bueno, lehen aipatu duzuzuk ere, ez azkenean hemen kudeak eta moduak aldatzeko momentua da. Ez zindegu teknologikoki ez dakizera asmatu, oso ondo hongo da hori, baina azkenean kudeatzeko moduak ez baditugu aldatzen ez zinda aurrera egin. Eta kudeatzeko moduak aldatze hortan,
hori da gakoa, azkenean badakigu formakuntza kurtsoak antolatzen, badakigu teknologiari buruzko formakuntzak nola egin, baina beste gai hauek lantzea hori oso oso zaila da. Eta ez gaude ohituta, ez gure enpresetan kudeatzen nahi diren pertsonak ere ez daude ohituta gai hauek lantzera, orduan hor erronka honen basean hori dago azkenean. Beste gauza batzuk landu behar dira eta garrantzia eman behar zaie, oin arte igual ez diguna eman. Gero igual, Ferminek ere esan duen, agintean daudenak ere, gero, urtea damazkite lan molde batekin. Dinosaurioak. Hori ere gertatzen da, agintean daudenekin CEOak eta CIOak, hor badago borroka bat, CIO informatiko, teknologiko, egoten da borroka bat, dire? Bueno, borroka bat ez dakit, baina bai, azkenen zuzendaritzare pertsonak dira, ez? Eta, bueno, azkenen pixkat gure mugak askotan mentalak dira, ez? Eta hori landu behar da. Egia da, organizazio ikuspuntu batetik, nik ez zuzendaritzan parte hartzen dut, eta bizio hori euki beharra dauke zuzendaritzak, eta zuzendaritzako talde guztik, ez? Eta hori gabe gainontzeko guztia egitea, ez da zilegi, ez? Eta horrek behar do baita bere lana, eta hortik hasi beharren dauke. Baina, bueno, ez dut uste burruka hori... Baina hor batzutan izango da, ez da, CEO eta CIO eta... Bueno, behar bada, ez gure kasun, baina, bueno. Nik, eta ez dakit marrazkia nola geldituko den, baina irudi bat nahi nuke ere bai, bizkortasuna adierazten duna. Aldaketa hauek ze bizkor datozen irudikatuko duna, ze oso bizkor datoz ez da zaitik. Bai, eta agian zuzendaritzaren ikuspegia ere horrekin lotzen dut, bale? Teknologia oso azkar dator, aldaketak azkar datoz, eta zuzendaritzatik, bale? Edo enpresan estrategia finkatzen dugunok, pentsatzen dugu hori barneratzea, bale? Baliabidea badaude, esan duten, enpresak badaude, basaudete eta badaude zerbitzu hori ematen dutenak, dirua badago, hori egiteko, baina enpresa bere orokortasunean ikusi behar da, ez? Da, aldaketa oso azkar behar dato, oso azkar egin dezakegu, gero, persona batzuk egokituko dira eta erritmoa aldatuko diote, baina aldaketa berak ondo eginda, normalean, robot bat sartzen baduzu, norbaiten lan egiteko dator, bale? Ez dugu ikusten enpresa aldatu dezakezula merkatu aldetik lan gehiago ekartzeko epe motz batean, lan postu guztiak mantendu ahal izateko. Eta Gorka, sentitzen dut, hiru ordu egunean oso ondo dut, baina zenbak ez diate ematen. Momentuz ez. Orduan, da, erabaki hartzeakoan, agian frenua jartzen dugu, baina frenu konstiente bat. Esaten, sartzen badugu aldaketa hori, ze elai geratzen da. Ze elai volumen honetarako, eraikin honetarako, zenbat personekin, eta ze personekin. Eta ja jartzen dituzu izena abizenak. Gorriak, horiak eta berdeak. Koloretan identifikatzen dituzu. Eta mapa hori ikusten duzuna, ez dut duzu, agian moteltzen dugu. Baina, klaro, moteltzen duzu, denbora gehiago izateko, baina teknologia beste urraz bat ematen du. Orduan, ezin zaratzean gelditu, baina ezin dituzu urratz radikalak eman ez da. Naiz eta nahi izan, naiz eta estrategian sartu, naiz eta hausnartu horren inguruan. Eta konflikto horretan gaude, gu konflikto horretan gaude momentu horretan elain. Hei, zueke, bueno. Ezkenean negozioa ez da gelditzen, askotan esan denet, baina ez, gauza asko egin behar ditugu, formakuntza pila bat egin behar da, baina ezkenean enpresaren erritmoa jarraitu behar du, negozioa jarraitu behar du, pertsona pila bat daude beraien soldata kobratu beharrean hilabete bukaeran, eta ezkenean bi gauzak batera egitea, ba horre zailtasun badago, eta bizkortasuna bai, baina bizkorregi juten mazea, eta daukazuna oain arte finkatu dezuna, eta ez dakizten bat, urtetako historioan egin dezuna, ezin dezu ikuspuntu hori galdu, ez? Orduan, bizkortasuna bai, baina gutxinaka pausoak emanez. Bueno, ja... Ez, esamen hon, garapen ikuspuntutik greba, nik ikuste detena da baita, teknologia pila badaude, hor
Disrupzio handi baten gaude eta garapenak egiteko moduk edo proiektu gestionatzeko modutan ez dakit itzegok izango litzeke, baina lin kontzeptu hori ere geroz eta azkarrago sartu beharra daukeu, ez? Teknologia bat hartu eta urte pila bat edo urte batzuk garatzen egon baino, ba, teknologia ezberdina probatu azkar, txekeatu ikusi, merkatuk nola hartzen duen edo nola ubikatzen da merkatun eta korrekzioa azkarrein, ez? Eta nik uste gure erronka nagusia da fleksibilitate hori lortzea eta azkartasun hori lortzea, ba igual esparru guztietan, eh? Garapenetan eta barrune bai, zetik azkenen dena dau lotuta. Bueno, tarte bat ja bukatzeagoaz, tarte bat zabaldu nahi nuke norbaitek galderan bat ekarpen bat egin nahi baldin badu Anabel bai. Eskerrik asko denoi egindako zea azalpenengatik eta nik nire burua pues nahiko ezaguna egiten zait gor, ez? Mai inguru hortan nio gaur goizean nire burua astin duena pues Gorka izan du da eta gustatuko litzaidake jakitea Gorkak ze esango litzeke zuei. Zuen realitatea nik uste dut asko ezagutzen dugula. Orduan, nahiko nuke berriro nire burua aztintzea. Uste bat baino gehiago pentsatu du hori. Gorka, mesedez. Ez dakit, niri ale batetik gustatu zait, zen bizio oso konkretuak eta gertukoa dira diot enpresatik errealitate egunerokotik hitz egiten duzue, ez? Eta hartara zuen erronkak bakoitzarena dira, baina uste dut denean badagoela nolabait pertsonen eta beraien gaitasunen inguruko kezka hori eta uste dut barreratua dagoela ezin ditugula ez aldaketa horiek lehen aipatzen zenuen bezala, ez azkar edo oso azkarregi egin eta liberean egin behar ditugularen sensazio hori. Ni uste ez da esango nizuek ezakite, galdera poteta. Ni lehen bota dudana. Ez da broma, gu saiatuko gara, adibidez, gure errealitate txikitik, bai, zazpi pertsona, gehi, saiatuko gara ere beste, hainbat, 30 kooperatiba horietan beste norbaitek ere egitea, baina, lan, gure bizitza, lan orduak, ez murrizteagatik, baizik, eta suposatzen duenako pertsonen ongizatea ere, oinarri bat dela, ez? Zuek saiatuko zinateke horretan? Esan dudana da, baina 30 orduko lan ordua ensaiatzeko, zeren horrek suposatuko luke, igual jende horrek, ez? Badaukala beste gaitasun horiek garatzeko aukera, hortik kanpo ere hobeto bizitzeko aukera, ez dakit, saiatuko hori da nire galdera, gehiago, a ber, eta provokazioa berriro. Eskubitik aseko gara. Santi, animo. Adibidez. Esan behar Gorka, bai, zure aurkezpena provokatzaile izatea eta provokazioak gustatzen zaizkit, eta gainera, nire pentsamentuetan oso gertu egon naiteke, bale? Pentsamentu personalan aletan. Guk, elain, ditu idu helburu nagusi gure etxean, ditugu bi zutabe, bata da eskerra, bale? Beste da eskuma, eta da helburu bat zutabe heltzeko. Eta hiru helburu horietatik personen ongi izatea da bat zehaztuta dagoena, ez gara kooperatiba, baina dago bat zehaztuta. Beste da bezeroari balio ematea, noski, eta beste da errentagarritasun iraunkorra, SP motzekoa. Nahi dugu egon beste 50 urte antzuolan. Bale? Orduan, guk dena diseinatu behar dugu, hiru horiek horien horrek alortzeko. Bezeroi balio ez badiogu ematen, desagertuko gara. Errendimendu bat ez baduko ematen, errentagarritasun bat ez baduko ematen, desagertuko gara. Eta ongi izatea dago. Gu beti diseinatzen dugu sistema hidurako horrekan egoteko. Bale? Ez dugu nahi, badakigu bat erortzen dela, bada, eta horrela dugu kaum arroztuta, telatu erortzen dela. Eta baserri batea erortzen denean, eta horrela visualizatzen dugu. Bale? Ordan, bai nahi dugu. Bale? Bai nahiko genuke. Horretara joatea, bale? Guk, ba,
elaiko lan murrizketa zenbatekoa diren, eta hori estadistiketan, konparo eta hemen uste dut lehenengoak izango ginatekela. Bale? Zenbateko personak hartzen dituzten ba, lan murrizketak, eta hori onartzen den, eta antolakuntza egokitzen den horretara ez. Orduan, erantzuna izango litzateke bai, baina hiru helburuak lortu behar ditut. Hiruetatik batek utz egiten badu, desagertzen da baserria. Eh? Oren, bueno, erantzun politikoa eman dizut. Zuzera. Leire, ez dakitzut badakazun, zerbait esateko horri buruz? Bueno, erronka egizan da politia da. Nik uste erantzuna izango zen, bai. Neltzako gakoa egongo litzeke pres gauden hori egoera, bueno, edo pertsonak pres gauden hori osotasun hortan ondo kudeatzeko edo oraindik ez gauden nortasun nahikokin hori erresponsabilitatez ondo iteko, ez? Eta igual pertsona bakoitzak dauzkeun aktitude eta aktitudeetan gure ardura hori ere hartu beharko gendukela, bueno, lamurrizketa hori ondo egin eta gainontzeko aukera horiek ondo lantzeko, ez? Eta igual denok ez gaude oraindik ehuneko ehun baten estenari hortan, ez? Baina ehun beharko ginek ez, zergatik ez. Parte. Guztiz ados Leirerekin, azkenean asuntoa da, 30 ordu horietan, ze lan egin behar dugu eta nola egin behar dugun lan. Eta hor ere aldaketa bat egon behar du, baina azkenean lehenengo pausoak izaten direla beti fleksibilitate neurriak jartzea. Beti pertsonak ez daude prest horiek arduraz jasotzeko. Eta gu momentu enten reflexio bat egiten egea horri buruz. Azkenean, oain arte jarri dian fleksibilitateko neurriak, batzuk ikusten dugu ez diela modu honean erabiltzen. Eta azkenean pertsonak erabiltzen baditu neurri horiek lan gutxiago egiteko hori ez da bilatzen duguna. Azkenean dirua irabazi behar dugu, ez dago besterik, eta proiektuan martxan eduki behar dugu. Hor, kriston lana dago egiteko, baina azkenean bakoitzak lanarekiko daukan ardura horrekin, ikuste dut lana badagoela hor ere. Eta lana, seguro nago, beste modu batean eginda ordu gutxiago gaitezkeela gure lanpostuetan. Baina beste modu hori pasata, ez zuzenean murriztu, niri ekuazioa ez zait ateratzen. Baina beste modu batzuk jarrita, seguro, ordu gutxiago egon gaitezkela lanpostuan. Nik labur bilduko nuke, lanean jun ordez balio bat erastea jun barra daukeula, eta balio erantzi hori modu batea edo bestea bilakatu barra daukeula. Ez erokiko, internoki edo behar dan bezala ez, eta hori da erronka. Erantzun zehatzak eta besteak jatuko borka. Honetan utziko dut denbora falta zaigulako, ez jarraitzeko gogoa. Eskerrik asko.